500 bat neuk botako dut irekitzeko libreta. Pena handirik ez dite mango, kaduka berri zaiteta. Ia pixka bat hornitzen dugun mutiko horren errenta. Bestela hortxe kizkurtuko da errezelotan erreta. Hemen ustera noa jolasa, agurrare bata nahi. Isilduko naiz bainan ez nuke, inor isilerazi nahi. Egun sentiak aukera bera, zabaltzen bai diere nahi. Kanta bezate txoriek eta txoriburuek ere bai. Kanta bezate txoriek eta txoriburuek ere bai. Eta Xaberzuk altzokin lotura berez izan dezu. Nondik noako izan da lotura hori, ze harreman, ze guatze zera guzti horrekin? Altzo nire herri, maite eta mitikoetako bat izan da, alde batera, askotan izan zelako bertan bertso saioetan, ia zegoratzen zin, da ize urtero. Da gero aparteko saio batzuk bebai, da orduan lagun arte bat, eta altzora ni beti posiko baten ez, da beste gai batzuk bebai, hori nien ez da ez gogoratzen, apaizkartzela bemongendunan, azkenengoa, da gero aurretik beste zeo zer horrelako bertso jarriak edo zeo zer, altzon, orduan neuri nango herri bat, herri batzutan topetan duzu lagun arte bat, baitxe zaituna eta zeuri behalako eragin batek jotzuna, eta ni altzora joateko desitan, egoteraz beti zeo zer motiboren bat, ez da? Da, orduan, gehi hau beltekuna zen, motibo bebida, mendik altzoraino joateko eta zeo zer baina. Eta azkenengo saioa dantxein eman, hori hor gelditu zen, da altzotarrak eta gogoratzen eze gure umie, oinezta umie, miren jaio zen, altzo kuadrile bat zen antorri zaten, da beste behin betorri dira, da hartu batzuk sortzen die, estua da gentiaz bata egiten dozu, eta kariño bat hartzen dozu, eta kariño bat emotozu, eta hori hor dago. Da bertzolari zik hori xedogan, hiri pasuzia da hainbat lekutan pasuzia da hori, eta hori da gauzarik onenetarikoa. Saioa ez du itxatzu, baina konezio hori, herri askotan urtero deitu zuen herrizetan, ez dut zuen deitzen, horretan konturatu nintzen, honek bertsoa gai bagarri, ez dut zeitzen, neu persona moduen, hori estimagarri da, da holako herri asko dugu, ez torren bizute, asko estimitan da hori, da gure bertzoi bileran, da danari pasako jaken hori, herri batzuk holako bat dira, da horren bete itxezaitu. Da beti dugu zuz horrek lagunek eta hori lagun artiro. Bertzolari gizarte modu bat da. Da nire gizarti eta nire sozializazioa esaten dena hortxe izan da. Da bertzo eskolena, bertzo eskolena hori izan zen, ez bakarri bertzo eskolia lagun arte bat sortzen zen, da lagunek eginen betiko, da ontsie leku askotan, da orduan gogoan dekozuz, baina jenti da hor, da jente bat, lagun arte bat egin zen dune, eta jente bat kariño hartu zen eta kariño emoten zen, da berzuteik aparte. Altzon hori xe, paseo izin jat, da lagunek. Eta zein izan die altzoz aparte zure herriko itunek? Asko zan behiko nuke ez, Naparroan esaterako ituren. Iturenen, urtero edo inauterizetan edo zelan da, joaldunen egunean,
eta Baskari bat, eta, bueno, han bete jezan herriko etxietan, da ban, lantzin, urtero jaten nintzen olakon baten, da, bueno, ez da banik. Ero Bizkaien, asko, gehienak, hemen Bizkaien ebilina zena, asko. Nero erreziek eurek, ondarru, legeiti joan, bai batzen gitxi hau, Bermion urtero zera, gero, Erdal herrizitan bai, sortzen ziren, Erdal herri guztizitan egun da, alako talde bat edo bertso moide bat, hasi santurtzitik eta zesta eta portugalet eta bertso Baskaretik eta nintzat horret, da jente oso entrego izaten da hori, jente inkondizionala, Euskaldun barrezi eta ozen lekuen jente inkondizionala izaten da, eta deitzotzu bertzolari zarilako edo Euskari inguruen da orduan sortzen da hartumun handi bat, hemen Durango aldien hainbeste herri, lehen esatareko Bernago izitezen bat, Tome Garratzaletan joate ginen, eta bueno, oin ez da ingo dolako hauzuetan gero azkena amaitu zan hemen astei dago jatetxe bat, da nik bertzolari zeitxinotzonin, Europe taberni eta jaizek eta izti erabagien da joan, eta ni haiek egarri, ez zu espasatu ze, bueno, esan horreik izango, baina joan, ez da, horrek, emoren jotzut, eta asko, herri asko, laurotan, ni abadek izan nintzenetik lauroak loiun daun hauzu baten, urtero joaten nintzen, da urtero gehien joan azena hori izan da, eta hangoak, neu abadek izan nintzen, emani ota bat, ota bi urtea, ez da hango umie, gero nauzin, eta neu abaden, eta, ez da bakarri bertzota joatie, neure bizitza guztizie barriro berreskuratzi eta barriro ekarti eta barriro neuan sentitzi eta hori dana batera pasetan da, eta ni publiko batzuen aurrien, enaz publikoen aurrien, oten naz, neure sentimentu aurrien, da hori altzora joaten azenien hori pasetan zat, enaz, herri baten egoten altzo nire sentimentuetan dau, da orduan posik egoten az. Da beste batzuetan, gitxia egin duzu, bilurrez, lortu egin duzu bihar bada, eta gero zoaz, sentimentu positibo, ilusioz, jenti ikusteko, eta, bueno, holan, gazte izen askotan izenaz, gazte izen, horize, bertzola ez dugu biltzen garien, ibilbide edo zirkulo horretan ez da, eta leku batzuetan, geratu egin jatzu ze lagunek eta lagunartik, ni bertzo eskoletan batez be sentidot hori, bertso eskola, zinak ziren, bertso eskola modun eta baina geroan sortzen zen lagun hartie, hori antizia izan. Tolosan gogoratzen azolago ikastarotxu bat nahiko luzi eta lagun arte bat, oin sakabanatu gara, baina orduen esan bertso eskoli bakarrik, zozer gehiago zen. Zu, Bizkaiko referente bat zera, azkenen egin dezun lan guztikatio, kantau dezunak atio, tradizio bat, transmisio zati bat zelako. Zutzako ze izan da Gipuzko? Zarek hor beste referentzi batzuk, beste era batzuk, abesteko beste mundu bat. Ze izan da zutzako Gipuzko? Gehien ebilina zen urraldi, Bizkaien asko, hortxe. Baina Gipuzkoan, Gipuzkoan da Bizkaien, Bizkaien asko. Orduen, nik alde horretan aldatzen eban, zera, erregistroa, Gipuzkeraz, nik Gipuzkeraz nahiko errazen jot, orduen, igual guztiz total egingo, baina errazen jot, esate batera gogoratzen haze zaldibin izinabe, are bordieke, zelan da, horre Mexikoko, Mexikoko plaiz edo loko baten, izin bat, borda, borda bat, mentizen, negue, edurre, da han, borda baten, lizazo eta neu, aproba modun beheroan joan, eta bizok, da han mendi baten, edurre zen, inguru belten, da lehenengo tiro plato egin, da gero Baskal eta Baskal hostie, egin du saio bat da grabatu geratu zen, zerak belokik, Pantero Joliek grabuan edo arizek pasau usten, da grabazioa ez da honuna, baina ondo ulertzeko da nik gero, grabazio hori, idatzik, webgune bat
zabaldure bat, da hor webune horretan, amoriza.eus, hor itxi dezagun zirkulua eta hori, grabazio hori, han, ipini bat ez da. Da, gero, horretan konturan zintzen, saio bat, hasi ginen, 8 txiki zen, normali 8 kontu zen, ez? Lehenengo saioa 8 txikian, 8 txikian egin behar dira. Grisazo, beti presa, 8 txiki zen, koño. Doinurik aldatu barik, engo ondun ordu bete edo. Doinurik aldatzari pentseu ez. Da, egurrien daun, gero bigaren saioa, atzeden baten, gero bigaren saioa, 8 kontu zen, baina bigutzuk ez da. 8 kontu zen, hasi ginen, da ez da gizien bat, doinurik aldatu barik. Da, gero azkenengoa, puntu, hau da, 3 saio, igual, kantu erengo ondo zen, pare bat ordu. Doinurik aldatzari pentseu ez, deino bezkatu ez, doinurik aldatzeko. Orduan horrek ez esan gure dugu, nik askotan, orduan hasi zen une bat, doinu aldatu, da nik izatela, bizikletia pintxe ospezia, zetako aldatuko eta errobedio hau ondo bat, gero hasi ginen aldatzen aldatu doinu eta zetan amaikun bio lehenko, hemen gabizene horik, doinu aldatu, hori zen gendun, hor dago, da izen zen, saio bat hori. Orduen, engen du ganera dana iketan, saio guztizia. Ez da, puntuetan igual, saio guztizia iketan. Orduen horrek esan edo, nik gipuzkeraz iketan, ikata, ondo da minetan. Orduen aurkitzen itzen, ondo, horixe, debarroa, horixe erabagin eman, zalantza horixe, beti inguzuat gipuzkeraz, datan onpuzik eta tranquil, etxeko modu nahi, are gulertu, esan ontzat hartzen, eta zelan aldatzen diene, hizkuntza, jentien balori edo, arrasaten, egon zan, pentsatot, askue, egon zan, abade edo, enaz ondo goratzen, baina askue gidazten dau, arrasaten, sasoi baten, bere sasoi, protesta bat egon zala herrikiaren gandik, arrasate Gipuzkoa zan, elixaz, administrazioz, orduan, etorko zan, Gipuzkoa bat etorko zan, ara bade, eta ere gehiagoan Gipuzkeraz, da jentiek protesta joan, honek beste izkera badakarruna, eta, handik urti eta, alderantziz. Horxe, Gipuzkoan txien, ez, konfiziantzi hartzen duzu, eta lehenengotan bilurrapor bat zelan, ni lehenengoz Gipuzkoa joan itzen bertu saio bat entzuten lopategi dazpilega saldebiko elkarte baten. Eta neue, euren arrimura, baina entzule joan izen, gero nepe zozer kanteko nago, baina entzuten, ondino, neure debute egin aurretik. Eta gogoratzen az, beste urrengo handik laster, beste alkarte baten ipine egin zan, Lasarte, eta ni, Lasarte orduan jainkoa zan, bertzolari zan. Da ni, euro izan da, batzuk izan da, hemen txapeleri bat, joan apro egon bizu, hemen ia zelan Lasarte ez da, ondo, ondo, eta sozide baten aurkitzen duzu, konfiantza bat, eta, gauze batzuk, bertze batzuk ez dut ondo urteko, ondo, edartu baina, horixe, probatzeo ekarri egu, ez pentsa, eta, ondo, eta, gero arrezkero saldi bintzema da aldizema bier, Jesus. Orduen hori, nitzatik Gipuzkoa, eta Nafarroan bilina zen herriz, da batez behitunen hori behia, etxien, ikusten duzu, jentie, ganea, Nafarroan jentie, zabalagoa edo, noblioa bestot esango, gehiago erakusten dugu, posa edo, zozer, gehiago erakusten dugu. Gipuzkoa horretan neurtua izin da, oso neurtua. Da, Bizkaizien emonkorrago, generosoago, txaloa joteko eta hori. Gipuzkoan txaloa lortzeko, horretan konturatu nintzen da hori lopategi pesatu zen. Gipuzkoara sartzea zenien kontuz, Da hor, mugie, zatera goñatin, hori debarroa, naizta Gipuzkoara zaten du, horrepe, txaloa joteko eta horretan, oso zera. Pasatu legazpire eta han txaloa giribazteko, hemen, da diferentie. Da hemen kostatik joaten bazara Ibarren, da Elgoibarren bondino, holan, deban, itziarren gehiago, begirada kritikoa. Gehiago. Da orduan,
horrantza, pixkate kontuz, bankizien, baina hori konturatzen, hemen txalu gitxi gotan da, txalu da. Da gogoan dagot lopategi gaz Oiartzunen nire lehenengo holan barruen keskarik handizinetarikoa gero posik handizinetariko zelan bihurtu zen. Oiartzungo herriko jaile ziren, ez dakiz zer, lehenengo probak, ididemak, eta gero berzo saio bat librin frontoien hormien kontra eta lopategi eta bizo. Gente pilua, jenteza handizia hori danak da oso berzo sali bete izan da Oiartzun de dana handa. Hase ginen kantetan da gure uste nagoa gaine, nio gozazun txalori joten, da berzo bat amaitu eta beste bat zikuen aurrera, eta beste bat zikuen aurrera, eta nik barrotik eta lopategi probeta zer izan, eta arek igual getxua jakin gain egiten, jode, hemen ez dago eskabiz azartetan, edo eskabiz jo handik, jo hortik, jo idizen agarratik, jo herritik, jo onbestetik, eta reazinorik holan eskendune, atentzio danak adi, amaitu zen berzo saioa, da halago txalo zaparradarik, ez donik entzun, hau zer izen doko, bizo lopategi, honek, bizi miliardein jo biharreko txalo guztizik, azkenean ordezu zakar da. Izin zen, tenzio handiko saioa eta gero ustez ondo genbizene honik, eskabiz, ondo gabiz, baina, ez eman jurari txalori joteko bertzora, da hori gero hainbat, hausotan Oiartzunen, da azkenien, baina, da saio hona egin duen, da horregatik egin nengoen, da azkenien, hori izan niretzako, betiko geratu zetera, oin bezala gogorazen dan hori, frontoi ebe ikusten hau, jenti ebe ikusten hau, danak olan, da neure barru eta neure buru ebe ikusten hau, da lopategi behitzen otzen, da esan eixo zer baltza esatek entzun, eixo zer aprobatez lortzen daun, igual egin gonden, hiru ordura neko saio bat librien, holan, hortan diferentzi handizamarra, Bizkaitik egitu, Bizkaikoa jente emonkorrago da, bertzoa gona edo txarra edo zera izen, txaloa joten ugarizea izin da. Gipuzkoan txaloak irabazteko einen bizan. Eta sekulatuko bat zaizu, zuk botatako bertso bat norbaitek bertan buruz ikasi, eta gero zuri esaratea. Hori hor daugat kasu bat, harek alkarrezita bat merezi golebe. Hemen Gerniken, Durango nekoan kaixo izeneko kafetegi bat, oin jarraitzen dau, da bertan, usa bazan, bertako nagusia zan, bazarrezien izena kakatza bada izena, kakatza, bazarrezien, bada osbi, amoroton bada bat, eta berretun beste bat dara kakatza, pelotarize, da euskaldun bat, berretxukoa, da gu berbait egen duen kafi hartzen dara, joan da, Andri, eta pelotarize izan bat horrek histori guztiak, eta handik urte batzutera, egun baten holantxe badinozte kakatza horrek, kakatza ez da izena badakit hor apuntetokiko, baina nik zure debuteko bertzuek gogundeko edaz mordue, da nire debuta izen zan, 1976an, karatzeratik 15 urten, 16 udaberrian Gernikako jaialai pelotalekuen, da ikastoliek orduen, ikastolie bero-bero zegoan movimentu hori, eta ikastoli antolatutako jai batean, oskorri da 6 bertzolari. Da niri antxe neban debute. Bertzolari moduen, jenti egizek itxi asko bertzolari ziban izena, baina antxe lehenengoa eta dinozte, nik zukan kanteu zentuzenak batzuk buruz daki, baina zelan, buruz neukan, bai, gehatuk nintzen, ordutik gona, 76-tik, hori izango zen, oin 7-8 urte. Hain beste urtera eta, oin errati dute da, bera tabernatik, bizide bainetan.
Andri eta bizo egon ginen, detorri, da neu gehatu nintzen oran dordiote, bai, Da bai, lopatei ez kantu zendun, da bai, lopatei azkena du kantu zendun, da zuga, erantzu zentzonaz da. Da bakarri kantu zenduzena pea, huelgan dauzen zerak eta gero oskorri horre egan. Nik arepe, miaminen bilenin arepe kantan ikunda gogunek zan, oin, are iztukaz gogun, baina beste batzuk bai, gehatu nintzen, joño, etxea torrik eba, handia, zu, hortze gogu handeko zen bertzuak, jasoko gauntzuz da, hori politxe simbolizak eta joan izen barriro eta, zu, olantxe, zuke horre kante guztuzuz neuri, gogu handeko zuzenak? Bai, apur bat pentsate, zu bat pentsazio apur bat zeintzu deko zuzen gogoan da, etorreko nazengo baten da grago inguz da. Bai, nik ontxe, nik horre gogoan, nik ontxe egaz horre gogoan, nik horre etxateze. Kante guztuzan, da hor jasuta dagoaz, horre, itxi dezagun zirkulo horretan, gugune horretan, itxi dezagun zirkulo horretan, jasuta dagoaz, da esan da, zelan gertatu egiten, jasuta dagoaz, eta gitxienez, bertzo osoak, 7 edo 8, bai, da beste batzuk, astu dugu ez dela, miamin bai, da erdizke, beste mordo bat, asko, da zelan, beha pelotariz izan, gaztie, da hamen zuberteu egotie, miamin jo dezan, udan edo, udabarri zenuan atorri hemen zubertu, eta bera bertzo zali, eta joan saio antzutera, da hain beste bertzo gogoan jaso, da gogoan oki, da, joan, eta zelan oki zuzuk horrek hain beste denporan gogoan astu bari, nik horrek miamire joan da, hango pelotari zindak hori inguruen, nik horrek kanteu genituen, da holan, betiko geratu zetazen, baina batzuk astu zetazen, niretzako hori izan da, hainbeste urtera, hainbeste bertzo gogoan geratzi neure lehenengo debutetik, niretzate impactante izan da, eta gizon hori bizi da, eta nik garari, egin nozi jo alkarrezketa bat, haren buruek zelan funtzionetan, ze gazte izan, pelotariz izan, da orduan pelotariz egin beste fama bat, hor markina aldien da, trago luzi, eta holako pelotari bat egetorri jolan jasoti eta, joño, hori ze pasoia niri, da bestela, nik kantetako bertzuetan bolan, esan bai, inoz bat ematek nik gogoan degotzuk, gogoan degot ormaizte egikoa. Nepe baite, beste batzuk, telaskautxi hori gogoan bertzu, erdi, ze han frontoi edau, zubizien azpizen. Da, agurre, saio bat egin da, agurre kantatzeko zerin, da zen izan agurre kantatzen, da zuertu zen, trena pasitie. Da trena ganetik doan nien, ez da zarren zuten, da geratu behar zen eban, geratu nintzen, da trena pasu arte, geratu nintzen. Da gero, hori pasu zen nien, bertzua beste modu batera kantonua, beste kantonua. Da bigarren partia izin zen kantonu bana, Bizkai aldean kontatuko dut gaurko mirari aparta, nola bizirik gelditu ginen trena gainetik pasata. Da hori kante guan, laskautxik neguan onduan da. Hori da, lantzin behin nepe holako azuk, bakarrik izan, lantzin behin, zailo guztu izan baina lantzin behin. Hori gogoratu usti, bate baino gehiago, jode, trena gainetik pasata bizirik gelditu intzan, Musika, ze izan da musika zure bizitzan, ze izan da zure bizitzan? Musika nire, musikari je, enaz izan, zera, orduan alde horretatik, musika guzteuzeak, kantatik guzteuzeak, kantetan beba nahiko trebie izenaz, ritmo kontuen da, enaz oso trebie izen, beti akapela kantu dugu, eta orduan, baina nintzat, musika, nik gaztetan da, orkesta bateko, zuzendari xeti edo piano joten hasi nintzen berandu zamar, ordureko eskuek apurten egizan esku pelotan, da orduen berandu zamar denitzen ailegu nahi buruek emote eustan lekuraino zezostin atzamarrek, baina piano joten hasi nintzenetik, peroti eta dan eitxinean, hantxe
piano jotiaren, da ez egon aukeran diri seminarizioan, ze asko ginen, da piano libre, arrapa, mizan piano zaurra, nik libre egon piano guztizik arrapa, dantxe moguna. Orduan, alde horretatik, nik musiki entzun da kanta, eta gero seminarizioan bertan, nintzen korukua, egon eskola kantorun bat koru zabal handize, beste bat eskola txikitza Gregorianistek esaten zakona, Gregorianu kanta gendun talde bat, orduan, nik seguru nau, nahi piano joten, habilidade gehiago izen bat eta holan, hortik joagoan izela itzuen azkeneraino. Baina, neure muga nuku zen, da alperrik izan zen. Da organu joten, ezin eban, da alde batetik ezina izango zen, neben itzerago gauze, da beste alde batetik hori gero, sarri eukiot kontuen beste batzuekin berbaitiko, nik esko egumetatik, esko pelotan, honek artikulazioa eta honek, aile honitzen tope batera eta ezin nuen abiadura gehiago hartu. Alperrik egiten nintzen, da ezin nuen, da orduan, eskupelotie, smartik pelotarik piano jole bada, baina pelotarik gehiago oin, aregaz, inoz olako barbaldi bat, bai. Baina pianiste honak ezeli, pelotari ibili danak ezeli pianiste honak ezin. Da orduen, gero, gurasoekin jabar da, ze instrumentu eta abar da, pelotan da abila eta, dana ondo. Baina pelotan jokatziek gero, musiku izeteko edo musikari izeteko krini badakar, horrek nahiko inkompatibiliek die, zeu ikusi, baina umile bazkenien bialtzen duzuleko eran joaten da, eta esku apurtuko du, eta gero ez dut badizu. Niri hori zipazu zaten. Orduen, futbolak azen baten, bankia apurtuko zu, baina eskuek ez, bankiaz, beste, baina musikarako, gehiarri joten bazinitzen, baina ezin eban, nire atzemarrak ez eben erantzuten. Eta potolo bat, handitut, erdi eskumie lodizio bai pelotik joten, eskerraz, nahiko ondo manaketan nintzen, baina 12 urtea hasi nintzen piano joten, fraili da sartu nintzen, apundu nintzen, ninduen epini, da bastar guztietan peloti hartu eta eskuaz. Da seminarizioan bai, ipini ninduen erako 13 urte edo onartu ninduen erako piano, sartu mizan piano bate, izendatu bakotxari da ordu bat, eta banituen 13 urte, eta 13 urterako eskuek handituteneko zanik, berez be. Da hori zipazu zaten. Baina, esaten doana, nire musikakrina hain zan guzteu hain beste hori, gogoratzen az, gaztiek, igual, orduen ondi 15-16 urte, gure irakasle batekoan musikan da nahiko aditu eta influentzia handizemarra eukizena musikari eta artistekin, dekarri behan atxukarro piano joten, kontzertu bat emoten. Joakin atxukarro. Bera, orduan gazte-gaztie, baina, oin laro eta 12 urte bat ekostanik iru, nik 15 urteare, eta 4 edo 5. Eta kontzertu bat, nik horzi moduena jotiaren da zer eta. Haren moduen joteko da, anantzera joteko abilia deikio, nire hartik joan izan. Ziur. Baina, balizio izan doz, mozamen horre, denbora utz bat agoni, ipini izozari YouTubeen da entzun, da nik gozeu egin dut, eta hortik. Baina, kantetako, atzo bertan, kapela kanteno bane, horre, lasterbidea izeneko presoen inguruko, ekimen bat, hemen, abadinon, ez da abadinon beti egin izan dat, baina, 10. aurten izan dat, azkenengo haikie, pentseo ben, da gero, zelan, azken ziega izan zen, da handi edu alde, eta negu beste batzuk tartien ibili ginen, halako gogorapen moduen, eta handi edu alderi eskerron moduen omenaldian zera, jaialdi bat, abadinoko probaleko bete-bete izaneko handi eta zabela. Kapela kantenuan, handi edu alden kanta bat, eta gero, neure berzo batzuk, Euskal Herritik aparte, Euskal Herritik aparte, mila legua, bitarde dolan. Neure kapela, kantetako, neurera anarkikoan, ondo moldeta, baina, tresnak inda beste talde batea sartu gizuni, erritmoetan da hori ez dago, konfiantza hori enaz musikaria. Bertzolaritzen, doinu barri batzuk sortu izan dituen, eta pixkat ideia hori izan apur bat aldakuntza dugu, baliazio bat emoteko. Entzun da neukan,
lehenengo mito hori aprobak handitzen hasi nintzen, bertsolaritza berezkoa eta bar da hori, eta munduen bakarrak eta hasi nintzen entzuten da jakiten, hau mundu osoko fenomenoa dela, batzutan galdu injala, mundu osoko fenomenoa dela, bat da improvisetie, da entzune ban, partu balen, badagoela eolako modalidade bat, bai improvisazioa, eta gero, azkena errepikatzen dan, doinu edo forma bat, azkena beti errepikatu jena, azken puntu eta. Hori, behin duzertzen oso interesgarretxe joño. Hori hona da, puntu bat, egoki urten badau, jentie gero puntu hori errepikatzi eta hori interesanti behin duzertzen. Da orduan horti dauz, amarreko handi batzu sortute, azkena errepikatzeko moduen da, pixat hortik. Da gero doinu apur bat aldatu, zetana zan sortziko handize, sortziko amarreko handizien, lehen beba egon zan, baina doinu batzuk, eta orduan, doinu horiek izan nuena, tran, hori, kartzelan sortu da, eta horako batzuk, eta ero, amarreko txikize, bebai, agur zagar beltzaran, da horako doinu irregularrak esaten dinak orduko aragoetatik, oinek edo puntuek gehituz da bitartein sartuz da, pixkate, variazio bat emotiarren hori. Da luziena, nire luziena, naufragoena izango da. Ez, hori da? Hori erabilinean, da hori erabilinean, erdiko hiru puntuak diferenti egizeteko ze horren ikusten otzen, balizio lantzia, baina gero, txapelketara galego zanien, naufragoaren berzoak da itxaso hori dago zatara da. Enitzen eusartu, hiru erdikoak bar diferente egin zepentzten hau, negatibotza joko dabe. Hemen, balizio bardin hile, asko hile, da enitzen, baina berez horrek erdiko era diferentien, erde asko eta beste hizkuntza batzutako asko di modun, ikusten dutzen, baina enitzen atrebidu. Da hori, orduan luzienan igen joan hori zira da, eskematen hori da, amarreko handizi baino sortzi silabak izan bakarrik. Orduan, bai, eta nahi joan doinu batzuk barrezek eta luzia, baina hain luziek, ez. Gero, luzien egiteko beratzi puntuko luzie, eguan lendi beta, inoz egiten du, baina batez be, nik tanopatei txapelketa batzutan, beratzi puntuko laburre, hori da. Hori da, luzie, azken baten puntuek alkarreganen gehitute, badaz, betelan bat einez, baina laburre, aluda. Da, nire doinuek neurriz topi hortxe naufragoan hortan dekie, da gero baria zinu batzuk horren joaz da doinu batzuk geratu die eta hor da biz da, posa emoten da, eta euren helburue bete ben batez be bakarlan eta gero plazan be zarriken alegin juzina horretan beste kolegak konbentzitzie beti ez da izan erzera, guk txapelketan egiten dugun alegin plazan be batzutan zaitxik ez du egin, ez? Apar bat, eta orduan, alegin baten bizu eta diege eta inoz, nahiko sarri, bakarrien epinina beni, urten dute, edo neure doinu horretako bat, edo horako apur bat, zehozer, txapelketan engo neuken antzera erakutsi jentieri, baina hori ez da hainbeste plazetan apur bat askotan zabizilako eta horrek alegin bat eskatzen dugu edo hortan neban arrakazta hundirik izen, neure sasoien ibili nintzen akin. Azpila hori ez zen gizon hori izkatu, lopatei ere bai, baina lopatei apur bat, itxio, baina eskoza gaziko jode egin joza, txapelketan, baina ez da. Nik egin izan duaz olako batzu, ze dauzteot, egin bidela, txapelketan egin dien araginek, plaza baten, batez be, plaza pixkate importante ez da, altzolako plaza baten zartre, joño, zozer, alegin apur bat egin, diferentzia bat zati, ondo ikusten dut, horren aldeko esinaz, da egin izan dut. Baina, beste egiten zua, nabarmentzi betxar guztetan. Hau, ze erakutzi biopa, eta horrek horretan. Eta zuk, Bizkaiko doinu tradizio
hori, eta Gipuzkoako doinu tradizioen artean desberdintasun handi ikusten duzu. Nola ikusten duzu hori? Ez, hainbeste. Ze guk hemen Bizkaian kantetazien bertso doinuek eta Gipuzkoan kantetazien doinuek nahiko saunek edo bai, nahiko saunek eta doinuetatik ez dut ikusten. Igor doinuetan erabiltzezin doinu komun zamarrak. Eta ero gitxi asko, Gipuzkoako bertsolariek Bizkaire etorten ziren ezaren doinuek, ekarte bezan da, ikesten ziren edo, izen ez nik horretan ez dute, hainbeste. Da gero doinuek gitxi aldatzen ziren sasoiaretan. Doinu bategaz, hori nire sasoime, doinu bategaz, Pello Josepe badago, Pello Josepe gaz, hor da, gero boladak egoten dieta, baina nire doinu ikasizietan, doinu tradizionala nahiko ezaunak, entzatezan ustabide erabiltzen zitunak, basar erabiltzen zitunak, hemen Valentine behita doinuetan, aurretik arak erabiltzen zitunak, nahiko doinu errazak eta tradizionalak ziren, horretan ez dute alde handirik zoman, ari eta doinu barretzen bile hasi ginen arte. Edo doinu zarretan aldakuntza bile ginen arte, baina hori nire bertsolari izan aroan gero getorrezan aldikada hori.